Zerrik asko Jose Luis Altezkaren batik, eta, bueno, ba, esan dezut bezala, talotan efektu egin zaiko nahiz gau itzeiten, eta, no, ba, kontenata baten, ba, batetaz aparte, ba, zientziara gero egin zantan, ebaita, ondara aileia, ba, berregurtze bizi zantzana, fizikoa zan, eta, ba, gari zigun, ba, bere izena damakin talotan efektu egin, eta, fenomeno optiko bat da, fenomeno optikoa dela, ba, horrek esan nahi du, argiakin gertatzen da fenomeno bat dela. Vale? Hemen jarri dizuet argazki bat, azteko, bueno, oain momentu enten ez dutatuko zer esan nahi dut, baina bakarrik zuek ikusteko, ba, hau izango dela, hau, irudi hau gertzea izango dela, ba, gutxi gara bera gure elburu, bale? Nahiko, bueno, nahiko kuriosia ikut ezait, ez da? Deitzi zaio honi, eta boten alfombra, ba, alfombra batean ditxura daukalako, edo, ba, hola, hola deitzi zaio. Ondo, Fernandez pasatzen dugu, eskukin. Orduan, zein da fenomeno fisikoa, hau da, esperimentu fisikoa. Fenomeno hau gertatzeko ze esperimentu izan da. Ba, galdera hori bat dugu, zer gertatzen zaio argiai rejila bat zeharkatzen dut. Bale? Rejila bat, rejila bat ikutuz hitzeiten nahi nizenen, ba, esan nahi, horako zer bat. Hau da, ba, ebaki zirkitu paralelo eta oso finak dauzkan, zer. Bale, bako plaka metaliko bat. Eta, ba, eukitzeko pixkat, esperimentuan, bueno, ba, irudi bat burun, ez da, ba, holako zerrek egin dugu. Jarriko dugu hemen, argi iturri bat, kasu honetan laser bat da. Bale? Eta, argi iturri hau, bideratuko dugu, hemen dik, no, laserra ja martxan da, ez da, hemen dik, eta bideratuko dugu, nea, rejila hau da. Rejila hau da, ba, itxura honetako zato. Bale? Orduan, ba, hortikan argia rejiatik pasako da, eta hemen bestaren jarriko dugu kamara bat. Mikroskopio bat izango gari zitzera, bale? Eta, bueno, kamara horrek erregistratuko du, ba, ze irudi ikusten da. Bale? Eta hori erregistratuko da, ba, pantalla honetan ikusiko dugu. Bale? Eta ikusi nahi duguna da, zer gertatzen da, ba, kamara aurrea edo atzea bihantzen dugu. Bale? Eta esango zuen jo, ba, zetxorak dira, porque balin bada horregia iluminatuta alde batetik kan, ba, beste aldea pasatzen gehanen, gertatuko nada, ba, regilako zerbitu ikusi dituko ditute, ba, iluminatuta, eta listo. Eta hori, ba, gure burua izango da ikustea hori ez dala egia, hori ez da hori gertatzen, eta saietuko gurea ulertzen zen. Bale? Ordu, txarlan, ba, nukin horako, izan dira, ba, segun, da hori gutxi gara bera, lehenengo, ba, esperimentua pixkat kontekstu jarriko dugu, talgo zein izan zen ikusiko dugu eta zein zu, zein izan zen bere lana. Eta gero, ba, ikusiko dugu zehatikan hasi zen ba, bere ikerkuntzak egiten argiakin, bale? Eta hor, ba, izango da, bueno, protagonismoa hartuko du, ba, argazki gintzak, ez da? Ze, bueno, ba, inorrek ez daki, baina talgo izan zen, argazki gintzan eitatako bat. Hau da, historian zehar, ba, lehenengo pertsonatakoa argazki bat aterazen. Bale? Eta horregun oso bueno, normala egitez daigu argazki egin buruz hitzik da, baina bere gara egin ditzen besta kontzertu egin ez da, babe izan zen lehenengo tariko bat. Eta, ba, behin kontestua pixkatia jarri dugula, da ingo duguna da, esplikatu eta lotu efektua zein da, hau da, esperimentua, ba, oain, motz, azkatu detena, ba, pixkatu betu esplikatu, eta ikusiko dut zein dan fenomenologia, da, kamara horrek ze kaptatzen dut. Bale? Eta ordu izango da, eta boten altzen da, ba, horren esplikazio. Eta gero ikusiko dut zerbatik gertatzen dan, gertatzen dana, eta saietuko beha, ba, fisika erabiliz, ba, azaltzen zerbatik gertatzen dan. Bale? Eta bukaeran, ba, nahiko dut, esperimentu fisiko honi eman gutxi gora bera ba, eduki matematiko bat. Ez da? Zeren, ezpenen ondo esan duen bezala, ez fizikaria, matematikaria nahiz. Baina matematikak ezin du fizika ikabe bizi eta fizikak ezin du matematik ikabe bizi. Eta matematikako problema asko izatea fizika nahi harri duta eta fenomeno fisiko ba, generatzi du. Ba, hori izango da horretin bukatu niko. Bale. Hortu, ba, Talbot, William Henry Fox Talbot, ba, hola izen azun, zientzialari ingles bat izan zen, emeritzi garen mendentzean bizi izan zen, mila zortzireunen jaio eta mila zortzireun da ikuro eta mazazpi garen urtean hil zen, ba, noble familikoa zen, aberatxa, irakastu, bueno, zera, formazio honen agotizun, jarri eta bezala, kenditxuk
izan. Eta zela nintzun, ba, pixka denetik nintzun. Horako jendeai, ba, nintzen zaio polinota, polinota bat da, zientifiko bat, ba, pixka denetik iteuna. Eta zer esan egin pixka denetik, ba, hau ibili izan fizikan, eta fizikan horren esparro horren barron sartzen da talboten efektua, eta hor lege bat talboten egia izan aguna, talbo eta ba, erbien artearen komunitatea da, talboza izan adu. Ez dizkizetan ez detatuko zer da nire burua, baina bakarrik ez dut ikustea, ba, benetan gauza askotan egin izan. Argazki gintzen esan dugu bezala, ba, historiako lehenengo argazki behar katea zitu, matematikoa izan zane baita, ekipokin, kurba batek bere izena dara ma, ba, horretan lan entzulako, kimikoa izan zane baita, eta argazkilaritzan sorrera nolik importantzia handia daukaz, eta bere gara denoi prozesu kimiko batzuk inintezan, eta kimika menperatzea behar berezkoa zan, eta, ba, bortzuk idena gutxi baliz, botanikan baita ibilizan, eta bi landare hauek bere izena dara matien, zigurik izkurtureak talbot, eta talbotiaren edatu baltu, ba, behar, ba, ez da nahiz gaizki goatzen, hau behar deskubritu zuen, eta hau da bere honet jarri ziren, hori bere izan. Arkeologian nire izan ebaita, Asiriak hori nire egiko, ba, inskriptzio kunei forme itxu da dutako inskriptzio deszifratzen, izan da, historiako indazteko, ba, lehenengo eta niko metodo batzu. Etimologian hiru liburuak italatu zituen, naiz eta justo kasuetan ditu arrakasta gure hau dituki. Eta bukatzeko, ba, nengo eman zen ebaita politikan ditzeko. Lagurten zehar izan zen, ba, ere soma duko parlamentu kide. Parlamentuko kide. Asi, ba, boni, ez denez, ba, pixketenetik iteko dego eman zen, gaur egun dean ikuste horako pertsonak ez dira gertzen. Orduan, sartuko naiz, ba, bere argazki gintzakin dauran erlazioa. Lehenengo argazki hauei deitze beak deitu ziren kalotipoa, hau dugu ba, adibide batzuk. Kalotipoa, ba, ikerkotik dator, kalos esan egin ederra, eta tipos ikrimatzea, ikrimatzeko modu ederra, ez da. Batzutan kalotipoa deitze zaio eta, hori ez handeak jarri zen izena, bezin eta beste batzuk jarri zetena, beak kalotipoa deitze ziren. Eta esan dute bezala, ba, 1800 eta hori da margaren amarkadan, sortu zituen eta hori izan zen historiako lehen da biziko argazki. Bale, nahi dut ekarri ditut bi argazki. Hau da, behar aterazen argazki bat, ba, Oxforden, bale, nire gozan lorateri botaniko, guatu botanikoa zala ere. Osea, kean aterazen argazki hori, 1800 eta berroi dut. Eta ez dakit, norbaiteko bat egon zerekuna, distinbitzen du. Nik ez duen ezagutzen, baina ez da izela proiektzioa. Hago honen da, Gironako lehenengo argazkia. Zatik, no, bet, Gironan enten nire ez dizion, baina Google jartzen bazu, osea, hor da, Eliza eta ikusteria, baina dirudi hau da, adibidez, Gironai eta zitzaion lehenengo argazkia, kalutiko bat da, hau ez dintan gote katera, baina, bueno, ba, kurusean modun, hor da, 1800 eta berro egiten badilaren. Eta, ba, kontua da, ba, jakitea, zehatik hasi izan talbot, ba, argazkian kontzeptu pentsatzen, ez da? Ze esan dugun bezala, ba, argazki bat, ba, prinsipioz, existitzen izan zerbait zen. Eta zehatik pentsatu zuen argazki baten kontzeptu da, ez da? Ba, badirudi, 1823ko urri, ba, oporretan zehola, eta juntzan Italian, komoratu, ba, komoratu, mapa bat jarri dut, Italiako iparraldean, ba, Milanen pixkati paralde, Suizatik oso gertu, alde margaretan. Eta alako paisaia. Dari asko guztatzen dut zuen, eta eta dago zuen dut dira okoretako dut dut, eta ez dago zein dezitun. Baina, ba, badiru di saietu zela paisaia marazten asko guztatzen zitzai erako. Ez da? Eta hori, ba, hemen jarri dut behar urte batzuk behar dugu ba, bere lan baten iratzi zuen testua, eta irakurri hori. Hemen beran jarri dut inglesezko ba, bere esaldi originalak, eta horren euskara pinten, eta irakorreko dut, bale? Ikusteko zer gertatu zitzaien. Ordu, 1823ko urrin, Italiako komokoa ditzira ederkan eguen okoretan. Kamera luz dira bat erabiliz, ikusiko dugu kamera luz dira zer dan, eta kamera oskura dira zer dan. Kamera luz dira erabiliz,
paisaia marazten ari nintzen. Edo beto sonda, saiatzen ari nintzen. Ez bainoen inolako arrakastarik izan. Hainbat borreten ostean, gailua alde batera utzi eta amore eman nuen. Konturatu bain nintzen, ura erabiltzeko marazteko abilezia behar zela. Eta nik zoritxarrez ez nuen horretakorik. Orduan, urte batzuk lehenago probatu nuen metodo bat berreskuratzea bururatu zitzaidan. Kamera oskura bat hartu eta paper bat ipini nuen haren kristalezko lehiarren fokuan. Eta berela, paisaia zoragarriaren irudia ezin hobea islatu zen bertan. Hala ere, alegiazko irudia momentuko sorkuntza besterik ez zen. Papera handik entzian, segituan desagertzen zena. Orduan ideia bururatu zitzaidan. Ederra bailitzateke irudi natural horiek paperean iraunkorki imprimatuko balio. Hau da, kontua zen, behar behizula, paisai eder bat marraztu, eta ez zitzaien ateratzen, txarra zagoko marrazkik iber. Eta dune esatzen, joe, ba, metodo honekin nahi naiz, ba, islaratzeko paperen, ba, momentu baten, eta ba, onde hongo zen, irudi hori hor behazuko balitz dekiako, eta dune esatzen, joe, ba, ba, justo hoi izan ditzateke gaur egun, argazki izena ba, argazkia gaitze dugu hori, ez da? Bueno, ba, horra izan, nahizu hau egitea, egitea posible izango zen? Ba, ba horra izan, esperimentu bila. Bale, zer da kamera luzida esan duguna? Ba, kamera luzida, ba, marazkereko sondo espilatzen duguna. Da. Da lente bat, ez da? Eta ba, marazkilariak lentea behilatzen du, eta lenteak reflejatzen du marraztu nahi dutena, paperek. Bale? Eta hori, ikarte zuko zuan kanada, ba, ikartu, papera behitzen izan, eta ba, kalkatu bezala. Vale. Horregatik esatezun, ba, nahiz eta laguntza hauki, marrazteko abilezia pixka behartzen duna. Ze, no, ba, kalkatze, ba, kalkatzeko egoitza ez bat nikoa bakarri marrak pasatzea bezin eta ba, pixkatu nahi izan behar dezu. Eta kamera oskura da, otera, ba, fenomeno fisiko bat, ba, ondala, beti bat edatik dati guna, intzinaloan ezagutzen zuen. Eta da, oinarri-oinarrin, kaja beltzat. Kaja beltz bat, ganbera beltz bat, kamera ganbera esan dugu lapinez, eta iluna da, eta dauka zulo txiki bat. Eta zulo txiki horretatik bakarrik sartzen da argina. Orduan, kanpoan dagoen objektu bat, ba, iluminatuta balima dago, ba, hortik datorren argia pasako da barrua bakarrik zulo horretatik. Eta orduan, goitik datorren izkia, ba, bera jungo da. Eta betik datorren izkia, gora jungo da. Eta orduan, ba, kajan atzetalden, agertuko da, ba, irudia, baina inbertituta. Bale? Nola erabiltzen zuten hau marrazteko tresna gisa, kamera luzera lantzeko. Ba, bezuten azan, ba, prinsipio bat erabiliz, hemen pareta hondan islagatuko zan, ba, bezuten. Ispilu bat jarriko dut, irudioi goraka bidaliko dut, eta hemen paper bat jarriko dut. Eta duen papera betik iluminatzen zan, eta kalkatzea zen hau. Eta esan zuen talbotek, joe, ba, posible izango balitz, direktamente hor papera jartzea eta paperak erregistratzea irudi hori iraunkorki, ba, hoi, hoi da nik nahi betena, ez da? Ba, ba, bueno, ba, hoi da dituna. Lortu zuen metodo bat, esan duen bezala behar kimikoa zen, eta, ba, lortu zuen metodo bat, ba, papera argiarekiko sentiko hor bihurtzeko. Eta hor molak, bitezuna zen, ba, hor jarri papera, irudia kaptatik ezun eta argazkia sortzen zen. Bale? Erabiltzen zitun, ba, hemen jarri duten ba, soluzio kimiko batzuk zilar nitratua, potasio jodurea, azido galikoa, eta egitezuna zen, hartu paper bat, paper horri bat, egon bezaitu den motakoa, guzti, sekatzen utzi eta prozesu bat itezun, eta ja itezun, argiarekiko sensibilizatu. Eta kamera oskuran erabiltzen zuen, argazki kamera bat bezala, jartzen zuen hemen, papera eta paper sentikor horrek hartzen zuen direktamente ba, argia eta argia registratu dezu eta argazkia sortzen zen. Sortzen zen argazki negatibo bat. Horako, hau da kaloteko bat, talbote bat egiteko bat. Hemen, ezkerretan dago irudi negatibo behar jo hartzen zuena eta gero irudi negatibo hau erabiltzea zeukan irudi positibo bat sortzeko. Osa, ba, hau izan zen gutxi gara bera behar matzitun pausuk argazkia sortzeko. Bale? Eta zertik kontatu izu eta hau. Ba, nola bait, ba, honekin ikuste deunako, ba, benetan
denbora asko pasaberko zula, esperimentukiten argiakin eta kamera oskurakin, eta ikusten argian unitat horren, eta argi iturri desberdinekin, eta horako denak, ez da. Orduan, ba, horietako bat izango zen, bueno, pues, argi iturri bat daukat, zer gertatzen zait, hor jartzen badet, horratzen jartzen badet, grafikoa. Esperimentu hori behar pentsatuzun, segun asko, argazkia diseinatzen izan momentu horietan, eta hori, ba, mota honetako, lehen esplikatu den mota honetako esperimentu. Orduan, ba, bueno, pasako da ikustea, zein da benetan efektu hori. Bale? Efektu hori, ba, behar deskribatu zuen, 1896 urteko, artikulu honetan. Hau da artikulu hori jena, ondala ideia berren urtekoa. Bale? Eta hemen, deskribatu zuen, ba, esperimentu. Lehenengo deskribatu zuena izan zen, kamera oskura. Erabiltzen zuen kamera oskura. Eta esatezuen. Hemen beran da. Gertari hauek ezin egoen ikusteko, beharrezko dira ganbera ilun bat eta argi iturria den puntu bat. Eguzkiaren argia pasatzen duzten dira. Kamera oskura, deskribatu. Eta gero deskribatzen du, erabili nahi zuen sareta. Bale? Kristalezko plaka bat, alde batean urre hori zestanitekoa, urre horria da pan de oro. Bale? Osa, alde batean jartzen dira pan de oroi. Eta nun egun kanlelo paralelo ebaki diren argia eta edo diren egotzeko. Hau da behar eman zuen deskribapena, ba, dutzako, ba, horako zerbait izango dutzak. Benetan, benetan, esaten egia daukazula, ba, kristalezko plaka bat, eta hemen, ba, indute, bentzez dintatu, bueno, behar, ba, zera, urre papera, urre horria erabiltzezun, eta, ite zizkion, ba, ebaki pila da. Hemen, aztu hemen da helena hauekin, honekin fijatu. Hemen daude, berrogei zerrikitu, osake, hau da, regila, behar deskribatu zen moduko. Vale? Osake, esperimentu bat, egitezen, ba, horakoa regila. Baina, hau regila moderno bat. Horakoa atzeko regila bat egin. Vale? Eta hartun, ba, eukiko dugu burun, hasieran esplikatu deten, egoera, bale, esperimentu. Gaur egun laborategi bat egingo genuna, eta ingo dugu konparatu ba, gaur egun dakigunekin, behar gara jortan esantzun. Bale? Eta esantzun. Argi iturritik, oda, laserretik. Iru edo zei bat metrotara, saleta bat ipini nuen izpiaren bila. Ondoren, saleta zeharkatu zuen argia behatu nuen lehiar handitzaia baten bidez. Lehiar handitzaia, lehiar zaunitzaia lehente da momentu. Mikroskopio bat, adibidez, edo hemen jarri dut kamara. Bale? Bitxia zen ikusi, lerro gorriak eta berdeak, erregularki bat abestaren ondoan, eta saretaren lerrekiko paralelo. Lehiarra pixka bat atzeratuz, hau da, atzatzen dut bere lentea, eta pixka bat atzatzen dut. Zuringo kamara, pixka bat atzatzen dut. Lehiarra pixka bat atzeratuz, lerroen kolorea aldatzen zuten urdin eta horiak. Lehiarra pixka bat gehiago atzeratuz, Danilo gorri eta berde bilakatzen ziren. Eta aldaketago, etengabe gertatzen zen, lehiarra saretatik aldentzen duen bitartan. Eta batezen, importanterioik zeka, paratua. Oso bitxia zen, lerroak guztiz zehatzak zirela ikustean. Sareta lehiarraren fokutik oso urrun egonakak. Zesan nahi duen. Horren esan nahi du, berez guk esperoko genukena, edo gintzat nik espero duena hau jakin baino lehen, bada, nik miratzen badetan kamarakin, argiztatuta da hon, bestaldetik argiztatu deten sareta bat, eta ikusiko ditutela, saretako zerrekitu, iluminatuta. Eta geroz eta atzeago jun, ba, geroz eta irudi difuminatu guan ikusiko dut, ezta? Bueno, honek esaten ez ez. Atzeak afurt ezan, eta ikuste zitut marrak beste kolore dut ez. Eta hori atzeago jut ezan, berriro kolorea berreskuratzen zuten. Eta atzeago jut ezan, berriro sareta ikusten zuten. Osa, gero nolait ez zan irudia difuminatzen. Eta hori zan, ba, espero zitekeenan, desberdin egin zaten. Bale? Hau izan zen behak eman zuen deskribapena. Ikuste zuen ez da deskribapen oso oso zehatzat, baina hau izan zen lehenengo, ba, lehenengo komentarioan dugu, ezta? Urrengo garapena izan zen, hendik, berrogei kamar bat urteta, izan horrek eman zuen, John William Lestrade zen, bueno, Lord Rayleigh, hain diko jugaren baroia, horrego eta, ba,
gizon familia honekoa. Eta ez bakarrik hori, gaur baita, bueno, batzakit taguak ezain poli mata, baina ez eroko, nobel saria lortu zuen mila bat ziren da lauen, ardoia isolatu zuen, eta horregatik matzien nobel saria. Royal Society goren dakarri izan zen, handitxeko unibertsitateko errektorea, hamar urtez baino gehiago. Osak, azkan, ba, zientzialari on, famatu eta prestigioso bat, ez da? Eta honek hartu zuen taguaten esperimentua eta errepikatu zuen. Artikulu honetan, mila zortziron eta berogeita batean, berogeita batean esan duten bezala. Eta, ba, hau esan zuen. Lehenengo, kolorek kenditzen, zen esan zuen. Talbote erabiltzen eta argitxuria, ba, ez dakit behar gizon, baina adibidez, eguzkitik argitxuria dator, eta euri egiteunen, ba, uretotik pasatzen denen, argian koloreak separatzen dut, eta erromako zuria sortzen dut. Ezta? Osa, argitxuria, ba, da, koloreko argi guztik superposizio. Eta horregatik, talbote atzatzen zitzaizkio kolore desberdinetako marrak. Behar esan zuen, behilik esan zuen, kolorek kendu ine ditut zen molestatik ere. Eta lan nahi zuen argi gorriakin, eta berdeakin, berdeakin, eta berdeakin. Abertze esan zuen. Argi gorriarekin, lehiarraren eta sabetaren arteko distantzia, bueno, bat eta hiru lauden azbetekoa, pulgarakoa lanen, ia berdinak diren lerro argiak eta ilunak enfokatuta ikusten dira. Osa, behiratu zuen bere mikroskopioekin, eta ikusi zituen perfectamente sabetaren zulok iluminatuta. Eta distantzia hori handitzean, bere izena txartu egiten. Osa, difuminatu egiten. Eta hiru gehi bost zortziren distantzian, da horren. Eta hemen, saretaren periodoa galdu egiten da, hau da, ez du ezer ikusten, baina, esan egin, ez ditu rejila originalak ikusten, rendija, zera, zirrikitu originalak ikusten, baina, periodo txikiagoko argitasun goraberak bai berez da egiten. Distantzia areagotuz, bere izena horretu egiten da. Eta distantzia hauetan lehenengoan bezain hona da. Osake, difuminatzen zaio, pixka batzeago funda, eta berriro errekuperatu ditu hasierako zirekin. Eta horrela jarraituz, bere izena txandako horretuz edo, eta horretu ziko. Osake, behiratzen du eta rejile ikusten du. Atzeaka jute da, difuminatzen zaio. Atzeago jute da eta berriro ikusten du. Eta horrela, difuan ikusi, difuminatu ikusi, difuminatu. Bale? Bueno, oizan behar deskribatzen. Eta hemen dator, ba, hasieran jarritzuten, talboten, hartzen da, bale? Hau da benetan ikusiko dugu, hau da benetan ikusten dana, bale? Baina behin esplikatuko izuet, ba, nola ikusten dana. Baratako, ba, jugo gara bienako unibertsitateko, ba, laboratek interaktiko dutea, bale? Da, justo, lehen erakutsi dizueten, ba, laborategi imaginari dago, ezta? Esan behar bezala, laserra, bueno, hau da laserra pixkatan pilikatzeko bezala, hori dut garantzirik. Hemen daukau sareta, rejile, argia ezkerretik dator saretara, eta gero kamara hori jarri dut eta kamarakin behiratzen dugu, eta ez, nola da hori iluminatuta sareta, ezta? Eta kamara hori eskubita edo ezkerretan biliko da, bale? Eta horren dara bere ikusiko dugu, abertze ikusten. Eta honekin ikusten duguna, pantalla hori da. Erregistratuko da. Bale? Jaik hemen, laserra piztuko dut, laserra honen dator, saretatik pasada, eta justo distantzia honetan ikusten dut, sareta iluminatuta. Bale? Ingo duguna da, hemen emango diot, playai, eta playak ingo duguna da, izan da, kamara eskubitan dut. Bale? Eskubit, zera, hemengo pantaiako irudia aldatu ingo da, eta haber ikuste duen reilik esatezen dut. Eta hemen beran, ingo deuna da, ba justo, pantailan momentu bako ditzen ikuste deuna horre registro dut aletuko. Bale? Hora, neko deguzten da, zerretatuko da. Bale? Irudia aldatzen dira joan egin, jugo geha, ba, piezaka montatzen dira irudia, bale? Eta gongo diot, play. Hemen ikusten dira, ba, zerretitu oso ondo, atzeaka jute nahi geha eta difuminatzen hasi geha, reinei esatezu mitzera. Beroz eta difuminatuko, eta hor ja, galdu ditu. Hor ja ez da ikusten. Kontatu hemen egia da, registratzen zerretatzen egin, ezta? Eta reiniek, esatezuna zen, ba, nahiz da, hasierako regila ez ikusi, ba, bari nabaritzen ziala periodo txikikoko gora berak.
eta hemen, ba, puntu batzutan ikusten zuen, ba, zirretituk ikusten diala, periodo txiki bat, gino da ikusten dezuna, sareta pixkat ez dugu. Bale? Bueno, pixkat, jaime nago jotari, aztarrago fundari, eta ikusiko zuen geratuko detela puntu batean. Bale? Ondo da. Ikusten zuen, ja, berriz, da eskuratzen hasi naiz. Definizioa betzen. Eta hor, tak, berriro enfokatzen dut. Zake, hasieran ikusten un rakina. Gero, atzaka moitu naiz, eta de repente bere izena galdu dut, desenfokatzen dut guztiz. Baina momentu baten iritsia, eta berriro enfokatzen dut. Eta play ematen baiak, berriro hasiko da desenfokatzen. Bale? Eta iztea momentu bat, berriz, galduten. Bueno, hau da justo reinik esan zuna. Enfokatuta ikusten dut, kamara atzeak abidatzen dut, bihatzen dut, eta desenfokatzen dut. Baina gero momentu baten berriz enfokatzen dut. Bale? Eta bila, pues, zer zer nahiko, nahiko barra dut. Eta gaina esan dezun, distantzia, tarteko distantziatan, ba, periodoa txikitu itezala. Eta zer gertatu da dugunez, hemen. Zakartu gonez, aztartu gonez. Konturatu zenbat zirrikitu dauzkan hasierako grafikak, eh? Dauzka hiru. Bale? Bueno, hasierako grafikak, bat, bi eta hiru. Bat, bi eta hiru. Atzeaka ematen badeu, pasea momentu bat, oso ondo enfokatu dena zeu zer. Baina ez da hasiera korrekia, zerren dauzka, bat, bi, hiru, lau, bost eta sei. Frailik esatezun bezala. Periodo txikiboko gora berak ikusten ditu. Ez da hasiera korrekia, baina ondo enfokatu du beste zer. Vale? Eta gure erdina gertatzen da, bat, pixkatatzeak hartuta gana izan dira. Vale? Hemen, ari bidez. Horre hori da ondo enfokatu du beste errekia bat. Baina kasu honetan daude, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi. Atxera baino hiru aldiz gehiago. Atxera baino izan dut, behatzi daude. Eta azkenekoa ikusteko, pixka eta zago dut emanez, hor. Berriro enfokatu dut beste zehuzer. Eta kasu honetan daude, kontatzen dut zuen, ama bi daude. Osa da, atxera kore gurtitza. Osa, ikusten zuen, ba, benetan difuminatu dela hasierakoa, baina sareta txiki gor sortzen egin dira. Bale? Hau da tango den efektu. Eta gainera, ikusi duzue, ba, momentu bakoitzan erregistratzen badeu zer gertatzen da, hemen beran, ba, justu atera zegoela hasieran erakutsi dizueten argazkia. Talboten hartzen da. Bale? Bueno, pues, hau da tango den efektua, eta sortzen du, ba, horako irudi, bueno, nahi oso kolektibu izatzen, nahi esan. Osa, oso kuriosoa, oso inkinkatua, oso regularra aldi beren. Eta, bueno, hau eta laberren urte nabaritu zuten, noski, hau dena, eta laberren urte horako prezisoak indezin zuten, baina gaur egun bai iterako. Bale? Bueno, apa, hau da dago den efektua. Karo, reinik etzun, hemen ikusi deun alfombra hoi bakarrik. Ikustezu nolako zerbait, alfombrak bat abezen atzen jarrita. Asierako rajila hemen dago, gauzak difuminatzen zitzaizkian, eta berriro rajila ikustezu. Gauzak difuminatzen zitzaizkian, eta berriro rajila. Difuminatu, rajila, difuminatu, rajila. Osa, kerrak hemen erdiko gauzak ez ditu, ikustez ditu gauza hau. Bale? Eta hortu galdera da. Ba, fenomeno politi hau, zeatik gertatzen da. Ze, esan duen bezala, esperoko genukena izango zen, ba, ikustea jiriako zirrikitu iluminatuta, eta gero zutatzea gokun, ba, segurasko difuminatzea, eta mundu baten jez ez den ikustea. Baina ez, errepikapen horiek ikustea, eta errepikapen horiek zer ikaipatzea. Bueno, ba, hau esplikatzeko, esplikatzen saietuko naiz, ba, YouTube-en dago bideo bat erakusten, zer ikusten, oso ondo ulertzea da, zehatik gertatzen den gauza harrapa. Bale? Eta, horre egizten hau, original da buruz bitu eksperimentu, osea, ba, bi zirrikituen eksperimentu originala. Bale? Eta, kasuen kanal honetan,
Orduan, lehenengo gauza, galdetu bat egun agure buruei da, zer da argia? Ze, esperimentu hau argiak egiten da, lasarrak egin dugu, baina tabloetek eta erregiek eguzki argiak egiten zen, zer da argia? Argiak jakin bat dugu zer dan, jakiteko, bat nola funtzionatzen duen, eta horretzeko ez da. Eta, segura asko nik galdetzen baizetu hain zer da argia? Ba ez dakit jakin duen benuken oso ondo deskribatzen argia, ze argia da, ba, tu, denbora guztik gure ingurun daukagun zerbait, baina horren naturala da ez dakikula esaten zer da. Ez da, zer da. Eta hori, ba, bideo honetan, hau da esperimentu egiten egin mutila, bale? Eta, ari dana da, ba, kalen jendeak gehatzen, jendeak gehatzen eta galdera egin. Eta, egiten duen lehenengo galdera da, haber zer da naki. Jarteko haber jendeak badakien zer da naki. Bale? Lehen egin egon moriot, haber ondo egitean, ingelesez dago, ingelesez jarriko dut eta gero jarri ditut itzuri da, ba, ematen ditut emaitza da. Osea, jendeak ematen ditut erantzun, bale? Hortu, entzun dut, motxak. What is life? What is life? What is life? That's a good question. What is life? Isn't it an element? Hemen, importantena da ikustea, jendea da hola pixkat despistatuta. Joa, ez zelan dela badu, ez dakit dela dutan. Light is brightness, I guess. We have auras. We all have auras. Which are light. Yes, they are. It lights up the room, it makes it not dark. What's the difference between blue light and red light? The color. It goes in your eyes and then you see stuff. They range from white to red to orange to green. It's like the chakras of your body. Can you see my aura? No, not particularly right now. Is it too bright? It's very sunny out here today. Does that make it harder to see someone's aura? If I was to explain it to a blind person, right, yeah. it would be the difference. You see nothing whatsoever as a blind person, whereas I see things in front of me. Zer da argia? Ba, argia da, argia da, zer da argia? No, pentsatu du, ostra, segia da, zer da argia? Ez dakit zer da argia? Ez alda elementu bat. Ba, ez da, argia argitasuna da. Gure inguruan daukagun aura da. Zuria, gorria, laranja, berdea, gorputzaren txakrak bezala da. Gela argitzen du, iluna ez egotea eragiten du. Eta, gero mutilak esan du, zure begietan sartzen da eta gero gotzak ikusten dituzu. Eta azkenekoan bezako hobena da. Itxu bat diazatu beharko banio, zera zuk ez dezu bat ikusten. Baina nik nire horren bai gauzak ikusten dut. Xakei, bale, ba, ze definizioan ez da, itxu bat ez da. Ez da gindu zer da nagia oso ondo, horreko bat ez da. Eta zientzia gari gero eta amazazpigarren mendentzean, ez dekiten zertan nagia. Eta sortu zian, amazazpigarren mendean bukaeran, sortu zian, bitea bian nagusi. Bale? Lehenengoa izan zen Newtonek. Newtonek proposatu zuen, hemen jarri dizueten, ba, liburu honetan, optics, tratatu bat, argia inguruz, 1700 eta 4. Urtean argitaratutakoa. Eta liburu honetan, Newtonek esan zuen, argia zeola partikula zuzatuta. Eta argia zela, ba, partikula guntzo bat, muitu itezana, partikula korrotena. Eta bigarren teoria, urte gutxi batzuk lehenago proposatutakoa, 1990-an, Christian Huygensek, hau, bueno, Newton ingelesa zen, denan dakigu, Huygens zen holandesa, eta ikatzi zuen, jende dela lintia dago. Eta hor, ba, behar dezen datu zuen postura izan zen, argia zela uin bat. Eta uin bat esaten detenen, pentsatu bat dugu adibidez, itxasoko horatutan. Eta, edo, osilatzen duen gauzatak. Gora eta bera, horatu bezala. Bueno, ba, esatezun, argi, ba, uin bat. Gutxi gora bera, itxasoko horatu funtzionatzen duten bezala funtzionatzen duen. Bale? Eta, ba, bastante ontetan zehar, ba, biak egotzean, ba, gutxi gora bera, ba, jendeak onartzen zitula, 19. mendea iritsi zen arte. Bale? 19. mendean, esperimentu batzuk ditut zituen, eta esan zuen. Bueno, Newtonen legea egia balin bada, esperimentu hau ezin dizkoa izango ditzateke. Osa, que Newtonen teoria bastante dut zuten, eta esan zuten. Esperimentu hau bakarrik esplikatu daiteke, argia guina bada. Eta aldo, esan zuten, ba, argia guin bat da.
eta hoy jendeak onartu izan. Gero egia da, oigarren menden, beste deskubrimendu, Einstein eta konpainia etorri ziala, eta hori esan dutzen, abel, igual Newtonek, arrozen pixkatean baita bat zeruan. Eta hortik dator, ez dakit ez behar egin zuen. Ba, argia dela, ba, batzutan duina dela eta batzutan partikula dela. Ui, partikula dela eta sumen ez ezan. Bona, ez behiz hortan sartuko, komentario bat ez tegietan. Gutzako, argia mundotan uin bat izango da. Eta zein izan zen esan dizuten esperimentu hori? Ba, izan zen, Thomas Younger izomanek. Ba, intzun, esperimentu, bizirrekitun esperimentu. Eta zein da bizirrekitun esperimentua? Ba, bizirrekitun esperimentua da, tangoten esperimentuan. Berdin, berdin, berdinen, baina hain gure rasioa duki berren, berrogei zirrekitu, dauzka, bakarrik. Iko dugu berdin berdinen, baina bakarrik bizirrekitu. Eta hor, ikusi zutena ikusita esan zuten, bueno, barkien gugin bat izan behar. Bale? Hor, ba, gugin gara duna da, ba, ikusi denengo zerretatzen den zirrekitu batekin bakarrik. Eta hori ulertze daunen, argia guina dara kontutan hartuta, ikusiko den zerretatzen den bizirrekitu. Eta gero hor, benetan aztertuko duna bizirrekitu esperimentu izagoa. Bale? Eta gero esan dugu, bueno, ba, argiak hola funtzionatzen badu, ba, gutxi gura bera, komentzituko geha, talbonten efektuan, ba, zertatzen dana, hola izan batzuna. Eta ez gure intuizioak esan ezin. Bale? Orduan, zirrekitu bat. Zer gertatzen da, uin batek zirrekitu batekin topo egiten duten. Bueno, ba, hau da, Huygensen teoria izan zena, Huygensen prinzipio izena du, eta ingoteuna da, bueno, ba, karo, nik ez dakit oso ondoan egiak nola funtzionatzen du, ezta? Baina, itxasoak egin jartzen duena izolatuk giten, orduan jat pixkat dortzak ikustea dauzkaz, eta maso menos komentzitzeko gai izango da, nire gurtu, ezta? Bueno, ba, itxasoak joko dira. Eta itxasoak gertatzen da, olatu zeatak. Eta kitu, nik ondo ikustela? Bai, ezta? Hemen, olatuk datoz, hau itxaso zabaletik datozen olatuk, gutxi gora bera, ba, bueno, ez, recto, kostaldea, eta, total, ba, hemen da hola pareta. Eta pareta hori daukara zuru txiki bat. Hau izango nintzateke, ba, nire zirritiko. Eta bera zertatzen da. Ba, pasatzen da gura zirrititutik bakarrik, eta gura hori, ba, azten da, zuzen trasladatu beharren, zirkularki trasladatzen azten da. Eta hori gertatzen da, izut, itxasoa jutezea eta Tokio eta jute batzea, zuko ikusi bat ezin. Eta hori da, uinean difrakzioa ditzen zaila. Zenomen honek izen bat dauka eta da, uinean difrakzioa. Uinean difraktak egiten dira, ba, zirkituaketik pasatzen dira. Difraktatzen dira, esateak esan nahi du, ba, azten dira, era zirkularen, ba, norabide guztitan, aldi beren eratzen. Bale? Bueno, hau eskematiko hori jarriko dut. Hoi da, lehenu bat bazki bat dina, eta jarriko dut eskematiko hori. Bale? Olatua, buelta manik. Olatua hemen dator, paretan dea, paretan kontra txokatzea, eta, ba, justu hemen daukan zerbekitu bakar horretatik pasaitea, eta argazkin ikuste duen arabera, ba, oain, zirkularki egatzen aztenea. Bale? Hau da, Huygensen prinzipioa. Huygensek esan zuen argia hori bat zala, ba, gutxo gara bera zetera izan hau, zan, argiak, ona, honela funtzionatzen du. Bale? Bueno, espero dut konbitzitu izan hau egia da. Hemen beste adibidea jarri. Bale, hemen daude, ba, bi oztopo, hau, ba, gure zirrikiko izan hori itzatke, zirrikitu pixka eta hundia. Baina, bueno, hemen ikustu ez duen, zuzen bat horrela, eta gero hemen azten da, zirkularekin konportatzen. Bale? Bueno, argiakin zer gertatzen da. Argiakin esperimentu egiten badeo, zer gertatzen da. Bale, bideo jarriko dut. Hemen eukiko dugu, laser bat, hasieran bezala. Jartzen bat, hor. Jartzen, repetizio. Laser bat. Eta? Hau da laserra, laserra bidaliko du argia, regila honetan. Eta regila honetan dauka bakarrik zerretitu bat. Eta hor du, zerretitutik argia pasako da, eta atzen proiektatiko hori. Eta play dugu dut. Eta gero, laserra piztuta denen, gelako argia itzaliko dute ikusteko zerretatzen. Hor laserra piztu du, eta gero argia itzaliko dut. Bale? Hoi ikustea. Zuk esperimentu egitezu eta hoi ikustea.
Horrek bat iteu ointxe bertan esan duenakin? Ba, gutxi gora bera bai. Hemen didator gure laserra, hau da nire rejilla, eta hau duen, argia uinak bada, hola funtzionatzen. Hain naiz pantalla bat jartzen, hemen, nun baitean. Eta hau duen honetz esan nahi du, ba, hemen dik zuzen datorrena, ba, oso fuerte etorriko dela, baina pantalla ben bali bada, ba, hemen gokutu batean jartzen ba naiz, ba, argiak honea iristeko, lehenengo distantzia hundi goa, rekorritu dut. Eta gainera, honea zeharka iristen da. Osa, indar gutxi hori nasiko da. Indar gutxi hori iritsiko da. Honek esan nahi duena da, ba, hemen oso fuerte ingo dela eta gero defuminatza fumo bat. Da, justo, hemen ikustu dut. Osa, erdin oso fuerte eta gero disipatzen. Osea, gutxo gara bera teorian esan dugunak, zentzua duena. Vale, pues perfecto. Newtonen akin ebaitago gutxo gara bera esplikatzea gozan. Ze partikulak izango balia, ba, hemen dik partikulak datoz, eta denak gutxo gara bera erdia etorriko dira, eta erdin izango da potentena, eta bero eskintan da ezagoa ez. Vale? Horregatik, punean izan zuten, bi zerbitiko jartzea. Zerbitiko batekin, bi teoria gutxo gara bera esplikatzea zeudelako. Ikuste dituz hemen bi zerbitiko, ez da? Bueno, hau da, hasieran jarri dizuetan bideon, mutilak erabiliko duen sarea. Eta behar, claro, ez dago laboratorio baten, behar funda kalea eta jendeai erakutsi nahi dio esperimentua. Eta hau dut ingo duna da, hau da, ba, kaja bat, kartu ezko kaja bat, eta horrek kamera oskura bat bezala funtzionatuko du. Hau da, itxita da kaja bat, iluna, zulo bat dauka, zulo horretatik argia sartuko du. Vale? Eta hau dut, ba, zulo horretatik pasatzen dana, proiektatuko da, kajan atzekaldea. Eta hau dut, hemen jarri du mirila bat, mirila hortatik behiratuko da, eta ikusiko du ze proiektatuko da, kajan atzekaldea. Vale? Hoi da hemen, ba, bideon esplikatzen duen lehenengo gauza. Eta gero galdetzen dio jendeei, aber, zer espero duen ikustea horatzen. Eta esperoko behar unremen, eta jendeak espero duen nago horrekorren, ba, bizirrituko behar badaude, eta biztatzen baditut, ba, kajan atzeta den, gertuko dira, bizirrituak biztatuta. Bueno, lehenu bezala, jarriko den bideoa ingiliz ez dago, eta lehenu gunberan, aber, jendeak zesan. I possibly interview you guys for about a minute. We're doing a science experiment. What I have here is an empty box. Mm-hmm. And this is a little eyepiece where we can look in, and this is a hole. And I'm going to place this slide above that hole. And if you look closely, you'll see that there's two openings. Very narrow openings side by side. It's a double slit. Now before we know what, we need to tilt it towards the sun a little bit. So we want the sun to hit this double slit directly. What are we going to see on the bottom? Well, the only thing you think you're going to see, you're going to see two. Horren duna da, zuloa tapatu brasila egin. Bani, usan bestik ez. Osa, jarri du, horren bat du brasila. Hit this double slit directly. What are we gonna see on the bottom? The one thing you think you're gonna see is you're gonna see two lines. Two lines on the bottom of the box. Two by eight. Two little lines. Yeah. I think it'll be one line, not two. I can expect the whole box it up. It'll probably be a kaleidoscope of some sort. A bunch of colors. Probably, yeah. Right, different colors. There, have a look. Hoi guantxe horretan ikusiko dut. Bale, jendeak ze esan dio. Ba, espero dudana da, barrukaldean bi marra ikustea. Bi marra kaxaren atzetan den. Bi marra txiki bai. Joan eskatek esan dio uste dula behar marra bat bakarrik ikusiko dula. Bi ikusi gara. Eta horreko mutiek esan dio behar espero dula ba, kaja guztia biztatuta ikustea. Bueno, zatik ez. Eta gero ja, Andreak esan dio, ba, kaleidoskopio bat ikusiko dula. Kolore mutu bat, arda izegur asko, kolore mutu. Bueno, ba, orokorren jendeak espero dula bi marra ikustea, eta segura esko momentu dute espero dugu duke bi marra ikustea, ezta? Bueno, ba, guain, esango je, bale, ba, guain, mirillatik behiratu, eta berben eta bi marra ikuste dituzun, eta ikusiko zuen. There, you expected to see kind of one line. Is that what you see? No. I see dots. How many? It's one circle. Well, there's one in the middle strongest, two out of the same. The two on the outside are multicolored. The one in the middle is just white. The rainbow is colored as well. Quite a few colors, and lots of little dots. I bet there are more dots appearing. I think I can even see more dots. Spreading along. Yeah, that's a little. Yeah, I can see tons of dots now. Not tons, but I can see dots spreading across that. Hoide ikusten dutena. Espero zuten bi marra ikustea, eta ikusten da hori. Osa, ikusten dena da.
Hemen, puntu txuri oso potoloa. Eta oso intensoa. Ondotan, ja, koloreko gertzen azte ja, lehenko gauza, eta gero gaine azten lehen, ateratzen. Puntu gehiago, geroz eta asoareko, geroz eta difuminatuko. Eta jendeak espero zituen gauza desberdinak, baina hori entzun dira, espero. Eta ikusi zuen jendea da hori, pixka, ba, ez nuke. Ez nuke. Isn't that amazing? Yeah, that's incredible. And that's just nothing else apart from two slits. Okay. That's incredible. But all we're doing is we're putting a light through two very narrow slits side by side. So how does this make any sense? There's some kind of principle involved in that. The average person's not familiar with. That's the only explanation. No, I'm really confused by it, but I'd like to find out why. Galdetu dira behar, zer dikertatzea hau. Egon behar du prinsipio bat, ba, jende, ba, zientzia ez dakigun jendeak, edo, bueno, justo fizikan punto ez dakigun jendeak, ba, ez du nahez hau zen. Egon dira esan, jakin dide, zer dikertatzea nahu, ez da? Ba, eta gero esplikatzen, egin noski. Bueno, saiatuko behar urertzen, lehenu esan degunakin ez da, Fuller zen prinzipio esan dugu. Har, bueno, uin bat, zirrikitu batetik pasatzen bari bada, ordu zirkularki nintzen azken gana. Ez da, bueno, ba, hemen dauzkau, bi zirrikitu, bat, eta bi, zirrikitu bako izetik, uin zirkular bat, ateratzen hasiko. Eta denbora pasatzen duten bade, ba, bako izan bere aldetik, edatzen hasiko da, eta momentu batean txokatu dira. Eta geroz eta gire utzi, geroz eta gire txokatu dira. Vale? Horri, egiten zaio, baina eta egitera. Eta hau ja, egitea, izen hau dukutu guztiak ezagutzen da. Uinak interferentzian daude. Uin batek beste uina interferentzian daude. Vale? Uinak txokatu ideia eta interferentzian daude. Eta zer gertatzea, daudela bi aukera. Ez da? Baten, ba, bi esko. Tarima datoz, bi uin, ora, eta txokatu ideia, gutxi gara bera, fase berdin daude. Bi alkoran daude, txokatu ideia. Barrun sortzen dena da, oindik eta oin ondigo. Baina bali bat azpiskat desberdin, bakuntza beratetik txokatzen dira, tak, bako indira eta bintzat, nuzka betik datorrenen, anulatik goi. Esaten dut nahi ez telebiztako ikatiak interferentzial dauzkala, betatzen nahi dela, bat goitik etortzen nahi dela, beste ametik etortzen nahi dela, eta ikratia ez dugu entzuten. Uina anulatik datarako. Batek izena du interferentzia eraikitzailea edo konstruktiboa, baina ez da izena du interferentzia suntsitzailea. Vale? Bueno, ba, hemen gertatzen dira, biak aldi beren. Leku batzutan, uinak ba, ondo pegatzeia eta uin jaundi bat sortzen dute, eta beste batzutan elkarrekin suntsitu dira. Eta ze puntu dira nik? Ba, hemen pintatu ditu. Marra urdinetan, interferentzia eraikitzailea da. Interferentzia egitzea esan nahi zuen, ondo datu zela, eta biak fase berdinean datu zela, eta sortzen dela guinik handiko bat. Eta interferentzia, eta, bueno, urdin marra urdinotan ebaita, eta urdinotan ebaita. Eta gorrik dia justo kontrapa gertatzen dena. Interferentzia, suntsitzailea. Interferentziak, eragiten duna, pues, guin batek bestea anulatzen. Vale? Marra urdinotik atera ditut. Ba, vale, aztu marra urdinotik momentu honetan, eta bidatu nean. Gaizean da ikusteko marratxuri batzuk? Ikusiterik, eske ikusiterik, ez da? Bueno, justo marratxuri hauek dira, hemen urdin ez pintatu ditutena. Horiek dira, interferentzia eraikitzailea gertatzen dian marrak. Vale? Suntsitzaileek ez dira ikusten hemen, baina dira justo ba, urdinan erdi-erdin dauden marratxuriak. Vale? Bueno, ba, hemen dira gutxi gora bera, dira hau zegertatzen dira. Nik, claro, hemen sareta daukat, laserra hemen beratik dator, eta jarri dut hemen, bueno, ba, kajan atzetatea, edo pantalla bat, ezta? Edo kamara. Kajan atzetateko puntu honetan zer gertatuko da. Ba, uina potentea dela, eta dut, argia badago. Baina hemen, interferentzia txarra da, interferentzia oso handia da, suntsitzailea da, eta uinak deus ez dut dira. Osea, hor, argia ez dago. Eta ondoko bitan, diauetan, berriro interferentzia ba, ona da esango dugu eta argia sortzen da. Eta ondokotan berriz txarra da. Eta ondokotan izango da berriz ona. Vale?
Eta hori gainean, lehen esan duen bezala, ba, argia potentegoa izango da, hemen erdin, ba, argia zuzenen datorrelako, eta hemen ordean, distantzia gehien dut, eta gainean zehar egizten da, zike, izginatzen dut. Eta hori da, justo, ikusi dut patroi. Eta norbait ez galin bada, komentzituta gehiatu, ba, gainean, ba, konekiteuna da, bueno, benetan hau gertatzen da, uretan, adibidez, eta uretan gauzak ikustea dauzkau, ba, dino jarko. Demonstration here on a little pond where we can see this with water waves. I have two. Igo duna da, hartu, hemen eskubiko, eta lehenengo hasiko da hola, olatu zirkularrak sortzen. Horretuko da, olatu zirkularra, inolako misteri bat. Baina bero, hoi itaren da mitarten, beste hakin hasiko da egoita, bigarren olatu bat sortzen. Eta hori izango da justo, leheno jarri duten, ba, egoera, bale, olatu din, eta olatu ikusiko da du, nola interferentzia sortu din. Sources of ripples, which are basically like the two slits. When I create ripples with a single source, they travel out with circular wavefronts. Nothing particularly surprising there. But if I add a second source of ripples, then we start getting an interesting pattern. This pattern is created by the ripples in the two sources interacting with each other. Where they meet up peaks with peaks and troughs with troughs. Ves, hoy eta hoy gertatzen da uretan, eh? Zu jutezea horko laku batea, eta hoy itezu, eta hoy gertatzen zaizu. Eta hemen ikusten dira argitan argin marralien. Osa, hemen erdin, ba, olatua sortu iten da. Baina gero hemen bizkinetan, olatu ikiz da sortzen. Eta zan justo leheno pintatu dituten marrak horri horiek. Hor, olatuak, talka egin bat gaietik dator, bestea betik dator, eta kantzelatik dira. Eta hemen, berriro, olatu potentea, eta hemen olatu ikuz da, eta hemen olatu potentea. Baina, osake, bueno, benetan, ba, hoi gertatzen da. Eta bain ikut duna da, jarri, argiak ikusi dugun patroia, horrela, ikusi gortzue, nola hau denean. Hai, jatik naiz. I've got a demonstration here by the ripples in the two sources interacting with each other. Where they meet up peaks with peaks and troughs with troughs, the amplitude of the wave is increased. That's what we call constructive interference. But if the peak from one wave meets up with the trough from the other, then we get destructive interference, and there's basically no wave there. And this is exactly what was happening with the light. When the light from one slit met up peaks and peaks and troughs with troughs, they constructively interfered and produced a bright spot. But if the trough from the wave from si usted sale la ba, fenomenología berdin berdina da. Hemen olatu handia da honen, guri sortu zaigu argi potentea. Eta gero argia funin da, baina gero berriro sortu da eta hemen funin da, eta hemen ezkerretan berdin da. Bale? Hau Newtonen teoriak ez dira esplikatu. Eta horregatik, esan zuten, ba, argiak uin bat izan behar du, olatu bezala. Bale? Bo, papilioa dituzte, listo, ez dira ezkerretan. Orduan, argia guina bada eta bizi errituetatik pasatzen baren bada eta interferentzia oso handi bat sortzen bada eta gauza arraro egiten azten bada ez da ebaita zeo zeo oso arraroa gertatuko talbotekin gainean ez dauzkala bi, baizik eta berrogei zirrikitu, ez da? Egoera hori izango litzake, olako zerbait, hemen uste jarri dutela amar zirrikitu, olako zerbait. Bakoitzen, argia bakoitzetik pasako da eta hasiko da zirkularekin mulitzen. Eta, karo, ba, denbora pasatzen uste malet, ba, bakoitzaren aldetik jugu da, eta txokatzen hasiko ja, eta duen interferentzia baten hasiko da. Eta, karo, iritsiko momentu bat, interferentzia da lehen, kristona. Ze, uin batek ez du, beste uinakin bakarrik interferitzen, baizik eta beste hogeita meretzi uinekin, ez da? Eta hemen, karo, komplikazio bat da, oh? Leheno gai izan geha gutxi gora bera, marra txuri horiek ikusteko gure begikin, hemen jabi ezin nahi. Hemen ez gertatzen oso ondo zerretatzen dira. Bale? Bueno, gertatzen dena da justo, leheno ikusi dela. Interferentzia oso oso gogor horrek eragiten dula, eta botela zentara. Eta horrek eragiten du, ba, hemen hasieran oso niki, hau da, imaginatu usareta dela, eta hemen distantzia gorako dihoa, zerretatzen da, ba, geroz eta gorago fun, gauzat difuminatzen hasi dira. Baina interferentzia hori dela eta iritsi da momentu bat, nun justo, ba, interferentzia horrek eragin duen hasierako sareta berdin bat dina sortzen. Eta hori, gertatuko da, ba,
behintzat egoera idealetan, infinitua diz. Eta, bueno, hoira tenagoetan efektua pixkat. Eta, ja, bukatzeko, ba, komentatu nahi gizuen, aber, matematika hemen zun da hori. Esan dizuet, ez naiz fisikoa, matematika ganez, matematika egiten, ez ez fisika egiten. Hortu, zein dezu. Ba, matematika nun da hori. Ba, ingoetena da, esplikatu, zia bat, esperimentu bat, dana, tal baten, fenomenologia bat dina daukara. Baina guztiz desberdin. Eta da, kera zinke erazten dut, ez da? Norbaitek erretzen badu eta gai balin bada eraztunak sortzeko, ez da? Eta eraztun bat sortzen duzu, eta eraztun bat dihoa, hola aurreaka, propagatzen, eraztun bezala. Eta gero iztabut baten, bila dispersatu dut. Baina eraztuna bero horretan mantentzen da, ez da? Oain bideen ikusi jo. Eta du galdera da, zer horretatzen da, ahoan forma gero bidea jartzeakon, beste forma bat jarriko gazen. Eta bat, ditorek ez daukara zentu asko hauak informan jartzea, baina ba, jarrikoa zenun kanioi bat, zirkularra ez da nabizik, eta triangelu barra adibidez, zer gertatuko nintzak, ez da? Adibidez forma hon daukan, zer, babako zortzi aldeko poligono bat, izango balitz de zer, ez da? Bueno, bideontan ikusko edo lehenengo eraztuna, bai bat, ikusko edo jarretzako ez da sortesa izango, baina gero ikusiko dugu, olako zea bat, olako kanioi bat esan dezagun, baina zortzi alde hori baren hiru egiko ditu. Hora izango da, triangelu bat bezala, baina pixka trebol formako alko zezer. Bale? Eta ikusiko da berzer bertaz daia. Beti mantentuko da, igual, zirkula igual mantentzen zan bezala, edo ez? Hala, Chicagoko Universitateko esperimentu bat. Bale? Misterioik ez, propagatzen gertatzen zala, eraztuna propagatzen da eta eraztun segitzen guztiak. Eta hori netorriko da esan izaten triangelu formako hori. Eta bezer gertatzen. Seguro nago inorak ez dula espero, hori gertatzen, nik ez gertatzen dut espero. Berriz jarriko. Triangelu formakin hasi da, gauzak ikut ditu, eta triangelu forma behar eskuratzen du, inbertituta. Inbertituta, zuzenen da. Triangelu inbertituta, eta berriro zuzenen du. Buelta eman du berriz, eta berriro zuzenen da. Bueno, hau, matematiko behin deskribatzea dago, enez eta egiten hartuko, baina da, ekuazio hau, izena dugu Vortex Filament Equation, abizamos hau, erderazan ekuazioen de filamentos de Vortex. Euskaraz ez dakit abizamos hau, nesan? Ekuazio hau dago, ekuazio hau dago, eta egoera hori modelizatzen dugu justu. Ekuazio bat daukazu, asierako datu bat ematen duzu, hau da, zein da asieran zure egoera. Ba, zure egoera da, kanio triangelu horra bali bada, ba, triangelu bat. Hemen, trebolak inaztu nahiz, eta triangelu exakto bat jarri. Eta, bueno, simulazio bat ima dut eta ekuazio honek abertze zesatik, ze soluzio bat egitak, bale? Ikusiko ez duela da fenomenologia bat. Oaingoz, azte honen ateratzen dut, bale? Bale, hau ja da simulazio matematiko bat, simulazio numeriko bat, bale? Induta, por cierto, nire gure gukira, salite. Bale, hor, triangelo ikusi duzu guelta eman da, eta berriro, ba, momentu batean, da eskuretuko du, hasierako triangelo. Osatu gutxi gora bera, deskribatu du, esperimentu ikusi dut. Zeratik da hau, talboten, fenomenologia berdina daukat zerbait. Ba, bueno, nik hemen euskan hasieran lau zirrikitu. Eta bukaeran lortu ditut lau zirrikitu. Eta hemen erdi, dauzkak baita lau zirrikitu. Bueno, erdi hau, beste erdi nekin dihoa, osak, bat, bi, iru lau. Baina ez daude lehenko berdinen. Ikustezu nago den pixkan, mugituta. Bueno, ba, zirrikitu, hor zirrikitu dionak, beste hortan, iskinak izatea hartzen baditut, zer gertatzen zaio, zer gertatzen zitaien honi. Hor? Bueno, berriro hiru lortu ditut, hasieran bezala, baina moitu ditu. Leheno justu hemen, zuzen bat zehon, erdiko puntu hortan, hori iskin bat dago, hori bezala. Eta hemen, lauden batean tortzen baneiz, hemen bali manuzkan lau, hemen dauzkat, bat, bi, iru lau, bos, sei, zazpi, zortzi.
Lehen ikusi dut. Bueno, orduan hemen, hiru bali badazkat hasieran, edukiko ditut sei, pixka trenago, ezta? Egoera hau da, altura honetan, zortzi bali badazkat, ondina gordia sei, eta jugunez pixka atzea eta zer dut atzean, no? Tak, otzera, ikusi zuen. Gutxu gara. Iskin bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Eta honean etortzen da naiz, honea, hemen daude, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi. Lau bideriru, hamabi. Osa, que, honea etortzen da naiz, iskat denago, ingo dut, bideriru. Hiru bideriru, behatzen. Iskat denago, zara. Tak, atzen. Justo poligono bat. Behatzi aruko. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, hemen behatzi gara dut. Jakin guztiz den hori da, ba, fenomenologia berdin-berdinean. Experimentu guztiz desberdinean, baina fenomenologia berdinean. Eta zer da hemen pintatzen egin izena? Ba, hemen pintatzen egin izena, xabi, espero konentzin izana, talboten efektuan, gauzatu gara gertatzea da. Hasieran jarriko dut bideoa berriz. Eta iskila honen trajektoria pintatuko dut. Eta pintatuta ateratzea hemen, eta ikustezu, ateratzea da trajektoria ero bat. Trajektoria oso irregular bat. Bale, iskila bat, eta oza, trajektoria ez da bat esua behar. Bale? Bueno, ba, funtzio horrek izen bat dauka, funtzio bueno, oso klasikoa da, izan dut Riemannen funtzio ez diferentzia barria. Da funtzio jarraitu bat, ez da inun diferentzia barria. Horregatik dauzka iskinak eko guztitan, iskinak bat. Vale? Bueno, bere gara hien zan, hortxe. Hau da funtzioa, hau da bere irudia, oso antzeko dira. Ia, ia, berdina ikuan. Artuko baino mentrean gero bat beharren, lauki bat, edo pentagono bat, geroz eta gehiago, geroz eta antzabi hori kontrakonek, bale? Eta ba, bueno, pues, nik idei duten matematikak dira, ba, funtzionekin, ezta? Zer gertatzen dira jo, funtzionen geometrien. Funtzionen geometria aztertzea da, geometria hau aztertzea. Matematikoki berez den interesa duka, baina ez atalka, oainik eta interes gehiago, balin bada, experimentu fisiko baten, trajektoria bat, benetan gertatzen dan zerbait, ezta? Ba, horrekin nintzen ez. Honen geometria matematikoa, honen geometria turbulentziak egin zer ikusia daukan analizia eta da, ze azkenen keaki nahizia eta kea turbulentoa bat. Ez kea mundu bat ari, ez da. Nala, oza, bi funtzio hauek, funtzio bat egin dira, gutxi gara bera, oso irregularrak, eta, bueno, ba, uste, ez da ikabe, hankin bukatu.